Getxoko udalari, getxoko jendeari, getxoko bitaldeari, getxoko mundu guztiari. Nintzako hau, sari kuriosoa da, lehen urtean egon nintzelako epaile, hemen. Eta ikaragarria da zenbat hautagai dauen sail bakoitzeko. Osa, literaturan, musikan, hautagai piloa dago eta hitzesko lana da aukeratzea zeini emon, ezta? Eta bueno, ba, urten niri tokatu zait, eta bueno, ikaragarri postu nintzen hartu nuenean deia, ezta? Eskertzeko beraz, eta esan behar dut, bueno, aurreko nire liburu guztietan, agertzen zen Algorta, baina esan agertzen Algorta. Agertzen ziren kaleak, lekuak, txokoak, baina kamuflatu egiten nuen. Enuen bertako izenik ipintzen sekula. Baina orain idazten nahi naiz liburu bat, eta hor, ba, agertzen da kale guztiak, txoko guztiak, Algorta osorik agertzen da, Basagoitik kalea, Algortako torbidea, musika aurrekoa, Euskal Herria, da bar, baina baita, kaila hispanila, abenia ejerzitzen, da bar. Eta zela joan dan aldatzen, hortik eta hona, ez da. Eta, bueno, nik uste dut, getxotar guztiek guztuera ikorreko gutela liburu hori, getxo hartzen dalako goitik bera. Beraz, getxoko udalak sari bat eman dit niri, eta nik getxo dire unmenaldi txiki bat, bueno, unmenaldi edo, bueno, entzat nirea eman dio, ez da. Eta, bueno, espero dute ondo ateratzea, baina, bueno, 2015, 2016, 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